Pandemiak gure bizitzetako esparru guztiei eragin die, baita gure arteko harremanei ere. Lehentasuna birusaren transmisioa etetea denez eta aldi berean sexu harremanen onura eztabaida ezina izaki, agintariek hainbat neurri proposatu dizkigute bi kontingentzia hauek uztartzeko. Alde batetik, gomendio nagusi bezala eta lehen asmo horri begiratuzkero, abstinentzia totala da gomendagarriena. Salbuespena masturbazioa litzateke. Kontuan izan, birusa gainera airetik zabaltzen dela eta fluidoen bitartez ez dela kutsakorra. Hortaz, sexu harremanak izateko asmorik baduzu, saiestu muxuak. Mingaina beste leku batzuetan erabil dezakezu. Horretaz gain, maskarilla zure sexu jardueran barne hartzeak morboa areagotu lezake. Honek ere kutsatzea ekidingo luke, zure bikotekideak kutsatuta egoteko arriskoa balu. Kasu horretan, gure gomendioa da EPI ekipoa erabiltzea, hankartean zulotxo bat eginez. Gogoratu birusa ez dela fluidoen bitartez kutsatzen. Kutsatuta zaudela jakinezkero, ez izan sexurik. Hortxe duzu zibersexua zure fantasia guztiak askatzeko modua izan daiteke eta. Ligatzeko aplikazio batean bazabiltza, ez da okurritu ere ez ezagun batekin geratzea. Mesfidantza da kasu honetan zeure burua babesteko modurik onena. Azkenik zeure bikotekidearekin itxita bazaude, nahi adina sexua izan dezakezue. Tasu. Hori jakina zuen harremanaren araberakoa da, baina hori ez da momentuz agintarien kontua. Ikus ezagun nola erabaki zen hau guztia. Tira, sexua zitzein behar dugu. Aizue, ni presidente nahi zenean iruditzen zait hau ez dela lekua proposa hortaz hitz egiteko. Akaso sardotei baten? Ez jode, pandemiaren testu inguruaz ari naiz. Bai, noski? Herritarren sexu jarduera kontrolatzen ezinbestekoa da horrelako larrialdi garai batean. Kezkagarria dela, nola dabilen jendia txortan, alo loko larrutan. Honek dirudi Sodoma eta Gomera. Sodoma eta Gomorrieta, zanaiko duzu. Bai, tira, hori horrek berdin du. Neurriak hartu beharko genituzke ja, Bai, egia da globalizazioak euskaldunon libertinajea ere ekarri duela. Ez dugu euskaldunak ematen. Plan magistrala da, pandemia itzaki hartuta, esango diogu nola eraman bere bizitza sexuala. Eta ze proposatzen duzue? Abstinentzia? Zer diozu, beste sexurik ere ez? Bai, jenkoak ala bindu zigun, kristoa gara, ez? Edo ez gera, sexurik gabeko gizartean bizi behar dugu berriro? Errepresioa ez da bidea. Nola ez ez? Errepresioa beti izan da bide bakarra. Tira, ez dakit. Eta erdibide bat aurkituko bagenu? Zer, masturbazioa gomendatu? Esate baterako, bai? Esan dutena nik, Sodoma eta Gomera. Gomorrieta... Bestalde, EPI ekipoen salmentak bera egin du eta asteko datu ekonomiko kezkagarriena da. Orduan presidentena izanez eta EPIen salmentak berakada nabarmena egin duenez, esan dezakegu EPIa jantzita izugarrizko sexua izan dezaketela. Maizu plana dela esan genezake, izan ere, ekonomia salbatu eta zergatik ez, pandemiaren edapena kontrolatu. Baina sexua EPI ekiporekin nola ba? Ni ez nago ados, baina zulotxo bat eginez maskarillari? Ados, zulotxoa. Aizu eta zenbateko diametrokoa? Eta zertaz hitz egingo ote dizuegu gaur ez dago erraza, Hainbeste gauza eta tarte gutxirekin gatozenez zerbait kontatuko dizuegu. Eta zerbait kontatzen hasita, arabaz hitz egin dizuegu, mikroa ez dut joko barkatu, arabaz hitz egin dizuegu, araban segitu nahi dugu. Aizue, ze poza Amurrioko gazteak kintuak ospatzen ikustea. Ikurrina berriz ere modan jarriko digute, Arabako gazteek mesedez eskerrik asko, hauxe da gure etorkizuna, herria bizirik dago.
badakigu antzinean joaten zirela mirira eta orduan egiten zurten agur moduan festa bat. Eta gaur egun tradizio bat bilakatu da eta orduan 18ak ospatzeko egiten dira. Hasiera batean egiten zuten mutilak, baina gaur egun baita ere neskak ospatzen ditugu kintoak. Eta azken finean hartzen dugu poz handiz eta alden neurrian gaur egun. Azken finean 18ak ospatzeko eta baita zure adineko lagunekin, adineko pertsonekin egoteko une bakarra izango da zure bizitzan. Azaroan edo, uste dut azaroan lehenengo bilerak eduki genituela eta gero udaletzera joan ginen eta entzaioak hasi genituen, porque Marcos, esango dugu, Marcos eskerrik asko entzaiatzagatik. Lagundu egiten digu entzaio guztietan eta berak erakasten dugu abestia eta... Lauko festa beti egiten da lau egunean, Santageda bespera delako. Baina gero, gaurko eguna, 11, urte bakoitzak hautatzen du zer egunetan nahi duen. Eta gu gaur joan gara poligono guztietatik abesten, gero ikastetxe guztietara, eskualdeko ikastetxe guztietara, gero denok elkarrekin egon gara institutuan, eta orain abestuko dugu hemen guk enparantzan. Eta gero daukagu... Gauean elektrotzaranga, romeria, prestatu dugu. Eta, porque ez digute gehiago Ikusi duzu ez da, ze estiloa daramaten gainera, etorkizuna, zehar lerro ezberdinetan gainera. Akaso Santo Tomas egunerako idea batzuk hartzeko garaia ez ote da, lurrazpirainoko gona hoiekin ere nora otegoaz. Baina, generoetatik aratago, gonaren tamainaz ari naiz. Ez norkeraban barduen gona hori. Araban gabiltzala. Ai, Araba, ikusi duzu Trebinun ze maitza honak izan dituen boxek? Ez dutela ia parte hartu. Trebinuan aztuta daukagula eta uste baino espabilatuagoak direla? Otsailaren 13an igandearekin izan dira Gaztela eta Leongo hauteskundeak. Emaitza orokorretan PPk irabazi du, baina ultraeskuinaren babesa beharko du. Oso bestelakoak izan dira emaitzak Trebinun, izan ere abstentzio historikoa utzi dute enklabeko bi udalerrietan, hau da Trebinuko konderrian eta Argantzonen, eta gainera Trebinuk Araban integratzeko prozesua bizi berritzeko abiatutako egitasmoarekin kointziditu dute hauteskunde hauek, eta agerian geratu da Trebinarrek hauteskundeekiko duten interes falta. Hauteskunde autonomikoak udal hauteskundeetatik bereizita ospatu diren lehenaldian, Trebinuko konderriko herritarren 74,11ak ez du bozkatu, eta Argantzonen abstentzioa 49,49%koa izan da. Hautetsontzietara deituta zeuden 1508 pertsonetatik, soilik 548 parte hartu dute. EAJak eta Bilduk gobernatutako bi udalerri horietan PSOE izan da irabazle, baina oso parte hartze baxuarekin. Izan ere, herritarren 40% baino gutxiago joan da bozkatzera. PP izan da bigarren alderdi bozkatuena eta Podemosek beherakada nabarmena izan du. Haren atzean, Vox, Espainia Vaciada, Ciudadanos eta beste hautagaitza txikiak geratu dira. Pikareska, Espainia, Pikareska, Tutera, ze pasada Tutera, niru dia hortxe dukuzue. Eta gainera, Diario de Patxarrak publikatutako albiste, hau izaten da bakizue, informazio, erderaz izaten da, informazio beraz, hoxe. Eta hemen ze pasaden, alderdi popularrak eta Voxek nolako ikamika bat izan dute. Eta ikamikaren jatorria, besteak beste, omenaldia bazutela, baina omenaldi honetan badago detaile bat aintzat hartzekoa, hor lore sorta bat zegoen, lore sorta igual ez da salduko, baina, googleatu, eta hor ikusiko duzu, lore sorta ordu batzuk aurretik alderdi popularrarena zela, eta ordu batzuk pasata, eta batean xingola aldaketa, eta xingola Voxena zen. Tira, eta lore sorta honen nola esan genezake immatrikulazioaren ondoren, hauek azkar ikasten dute, Voxi buruz nahi dizugu itzin, eta guazen kongresura, Madrilgo kongresura. Zeren, aste honetan, Vox eta alderdi popularrak jaso dituzte alako bizaska, eta bizaska hauek ekarri nahi izan dizkizuegu gazteleraz dira.
eta ez dugu tarterik izan azpititulatzeko behar bezala, baina interesgarriak dira, besteak beste ultraeskuinaren jopuntuan dauden bi kolektiboren ahotsa entzun dugulako. Batetik, hasteko eta behin, askotan esaten dute koloreak eta klaseak dutela zerikusia, beltza aberats batekin ez liratekela sartuko, baina sosa gutxi duen eta paper gutxiago duen beltzekin bai? Ba, hauxe, beren erantzuna kongresuan bertan. Pretenden que suspendamos los visados porque hay una invasión de personas inmigrantes. Oigan, les repito, primero, no hay personas ilegales. Segundo, no hay una invasión. Tercero, lo único que se puede convertir en ilegal es su partido, por sus bulos en las redes sociales, sus comentarios llenos de odio, altamente peligroso para la convivencia, por sus comentarios xenófobos, racistas, antifeministas. Vox es lo único que debería o tendría que estar suspendido. Eta alaxe, amorroare ematen digu, esan ezin den edo aipatu beharrez den horren, azkenan aipatu beharra dagoela. Bai, hortxe daude, eta ultraeskuina badator borborka, bereziki Ego Euskal Herriari dagokionean, ez ahaztu, Ipar Euskal Herriari dagokionean, Errepublikan ere tradizio arriskutsuak ere badaudela, eta horiek ere auspotzen badabiltzala. Argi, Europa ere zen norabidetan joango den ikusi besterik ez, Ameriketan, Estatu Batuetan, eta Estatu Batuetatik hegoaldera ere, ze puntutaraino iritsi daitezken memeak eta gezurretan aritzeko politikagintza honen ondorioak ere, noraino, aizue, bortxaketak ere, beltzek egiten omen dituzte, beltzak edo kasi beltzak, baina hauek ere paperi gabekoak aizue, hala izango ote da, beraz, arriskuan bizi gara, gure kolore berberekoak ez direnak inguruan daudelako, ez dakit nola ikusten duzuen. Nik beste hitz batzuk jarriko nizkioke, eta hau ere, entzun dugu aste honetan. Hablado de agresiones sexuales y ha vinculado origen y ha dicho que los migrantes cometen más agresiones sexuales. ¿Se ha olvidado usted de la manada de los Sanfermines, de la manada de Sabadell o de las 211 agresiones en grupo desde 2016? ¿Sabe qué tienen en común todas estas agresiones en grupo, señor Contreras? Que son cometidas por hombres. Hombres. Argiago esango dugu, itzuliko dugu ezta? Bai, erasoak gizonezkoek burututakoak direla, eta hori dela, benetan ardatz nagusia bizi dugun sistema heteropatriarkal kapitalista horren baitan. Holaxe, bagoaz demora honezkero jan egin dudala, barkatu, aio. Ni daukat inpresioa euskal zientzialariok jendarteak orain ezagutzen gaitula. Gauza batengatik edo bestengatik, komunikabideetan agertu gara eta dibugaltzeko esfortzua egin dugu. Uste genuelako benetan, agintariek egiten entzuten lana guk egin behar genuela. Jendearen pixkat pertzepzioa pandemiari dagokionan eta hartzen ari ziren neurrien inguruan, informatua izan behar zuelako. Azken finean, guk erabaki bat edo beste hartzeko informatuak egon behar gara. Orduan, nik uste horretan protagonismoa hartu dugula zientzialariak eta jendartearen aldetik nabaritzen dugu eskertzen digutela. Pandemiaren kudeaketa une oro politikarien esku egon da eta politikari horiek aholkatzen dituzten aholkularien esku. Eta hain zuzen ere, horregatik, pandemia zehar hartu diren zenbait neurri antizientifikoak izan dira. Ez zirelako zientzian oinarritzen, baizik eta interes politikoen arabera hartzen zirelako. Orduan, alde horretatik guk bai pentsatzen dugu, eta hori gure artean askotan hitz egin dugu, ez dela aintzat hartu gure iritzia, ez dela aintzat hartu gu eduki dezakegun esperientzia, oso lagungarria izan ziteken hain zuzen ere pandemiari aurre egiteko. Ni beti izan dut, pasaportea ez da eraginkorra transmisioak egiteko. Nahi baldin badugu jarduera guzti hauek, kultur jarduerak, kirol jarduerak eta modu osasungarrian egin, hau da, barruan gaudenon infekziorako arriskua txikituz, egin behar dana aireztapena bermatu. Eta modu horretan ez dugu bakarrik
COVID-19aren transmisioak egituko, arnaz aparatuarekin dauden, erlazionatua dauden beste gaixotasun asko ekin alko ditugu, ez? Eta hemendik eta urte batzutara, beste pandemia bat eukitzen badugu, beste arnaz virus batekin, prestatuak egongo gara, hain zuzen ere, virus horreri aurre egiteko, ez? Nik uste dut hor dagoela gakoa, eta nik uste dut momentu honetan osasun administrazioak horretan jarri beharko luketela indarra. Orduan, azken finean, ikerkuntzan eta zientzian inbertitzea, etorkizun hobe bat izateko aukera ematen du. Eta nik uste dut bide horretan gobernuek esfortzu handiagoa egin beharko luketela. Banegoen, pentsaten burura justo momentu hortan esan zigutenean etxeratu egin bar ginela, eta etxetik kanpo ezin ginela egon. Claro, nik uste dut denok bizi izan dugu pandemia garaian eta konfinamendu garaian antsietate handiarekin, denok, Baina nik momentu hortan pentsatu egin eman, ostras, pentsaten ari gauz, etxea espazio seguru batela. Eta non geratzen dira, adibidez, genero indarkeria jasotzen duten emakumeek, non geratzen dira prostituzioan aritzen diren emakumeek, non geratzen dira, adibidez, ez dakit, sexu abusuak beratzen dituzten umeek eta neskek, non geratzen dira, ez da? Zemotatako errekurtsoak ipini dugu haiengan eta zer daukate? Claro, ez genien ez ebez eman, ez da? Eta hortatik egon den egoera, lasgarria, txutxigarria izan da, eta, claro, gero ikusi egin dugu, ez da? Orokorrean, nik baita, eta ipini behar dut nik nire burua eta nire gorputza bertan nola bizi izan genuen, konfinamenduaz. Eta batean, gizarteko jagara, gu behar dugu pertsonak, behar ditugu pertsonak, behar dugu besteekin egotea. Eta batean izan zen isolamendu bat, zuk bakarrik egotea, eta ostras, nola eraman genuen bakoitzak jakingo du. Eta hor bai ikustea, eta zemotatako nabardurak eutzi egin zituen, konfinamendu garaina uste dut hausnarketa sakona izan behar dugula, eta ja pertsonalki eta emakume gisa bezala. Eta hor, emakume oso desberdinak gara, errealitateak oso desberdinak dira, oso anitza gara, baina, klaro, faktore desberdinak, ipintzen baditugu gainean, hau da, emakume migrante, ez dakit, paperik ez izatea, gainera errekurtsorik ez izatea, gainera, hortatik non dago etxe seguru hori, guztiz errekurtsorik gabe utzi egin genituen, eta zegoen egoera oso modu zaurgarrian bizi izan zuten, Bai egia dela, post-konfinamendu garaian eta gero, batez ere fokua, komunikabideen fokua izan zen gazteei, esatea, eta errudun bihurtu. Zuek izan zarete, zuek jaso egin behar dugu, motxia haien ipini egin genuen, Pues nik irakasle modu, nik usten dut nire ikasletan zen motatako antzietateak eta osasun mentalaren aldetik zen motatako arazoak ditugun, eta baita ere txiki eta nerabekin. Tira, bideoan Olatz Salvador, Lorea Argarate eta Ines Osinaga ikusi ditugu. Zehazki, 2021ko feministaldian egindako ikuskizun hortan Mauriziak ez dau inorril. Eta irukeote hortatik, gaur ekarri dizuedana, justuki Ines Osinaga Urizar da. Berak dioen bezala, Euskal Herrian Ines Gose, gisa ezagutzen dugu, baina ja ez dabil gozen, proiektu berrietan dabil murgilduta, eta luze egon gara berarekin hitz egiten. Hau esan da, ohartxo bat,
gaurko egunean lehenengo atala emango dugu, eta datorren astean bigarrena asko daukalako esateko Inesek. Orduan, guazen ikustea lehenengo atalau. A ver, ¿en claqueta? Bai, orain, a ver. A ver, en claqueta. Es súper ondo. Bai, perfecto. Vale. Zer da niretzat musika momentu enten nire lana, nire espresabidea, musika da niretzat herramienta gauzak esateko, gauzak kontatzeko, gauzak aldarazteko, musika erabili izan dut lanean, bai hezkuntzan, bai terapian, bai erabiltzen dut musika baita ere gauzak kontatzeko, gauzak esateko eta gozatzeko. Nire aukera vital, pasional eta profesionala, nirea eta gure etxeko erabakia izan da momentu honetan. Remedio Zafrak hitz egiten du asko el entusiasmo hori buruz eta lanbide kreatiboak daukagun jendeak badirudi barkamen eskatu behar dugula gure lana, gustatzen zaigulako jardun sortzaileak eta kulturala kreatiboak eta entusiasmo dunak eta pasio dunak dauzkagun langileon, ez daukagula zertan horrekin gure prekaritatea justifikatu, ezta? Nik oin gutxi lagunekin konpartitzen dauen kamiseta bat egin behar dudana. Eta soldata da hemen exigitzea zilegiren gutxieneko hori. Pasioz sobera gabiltza, nahi duguna da hau izatea gure lana, ez egin behar izatea, beste lan batzuk hau egin izateko. Nik bizi dut Ines Gose hori bizi dut pasioz eta bizi izan dut dolorez, bizi izan dut erneguz, bizi izan dut nostalgiaz eta orain bizi dut arrotasunez, Osea, terapian diru pila bat inbertituta gero, orain egin naiz nire iraganaren personai eta horrek proiektatzen zuen guzti horren lagun eta bueno, eta orain gai naiz kantatzeko Goseko kantuak, inkluso orain gai naiz hitz egiteko Goseri buruz horrek nire zauriak ireki gabe eta guzti hori. Ze bai, ni kontziente naiz telefono askotako agenda naizera Ines Gose. Badakit, eta kontziente naiz baita ere hori dela nik daramadan abizen bat eta bizi dut hori ja ez dut faltan botatzen Ines Gose izatea. Eta gero orain konturatzen naiz musikan konpartitu dudala espazioa nirekin zerikusirik ez zeukan jende askorekin. Musikan dudan jende interesgarri gehienekin nik ez da konpartitu kamerinoa. Da una mierda. Hori. Hau, Uxuan berri kontatzen duenean, zelan bertsolari emakumezkoak ez duten elkarrekin kantatzen eta izaten diren karteleko emakume edo jaialdiko emakume bertsolaria. Bueno, nire askotan gertatu zait, adibidez, Miren Arrabaiza, nire laguna handia da, izugarri maite dut, asko gustatzen zait, asko konektatzen dut berarekin. Inoiz, ez dut berarekin batera. Osea, da superfuerte. Denboran koinziditu dugu, belaunaldian edo sorkunekin, edo ez dakit, ez? Zenik kamerinoa konpartitu dut, imaginatu aluzun, matxibulo guztiekin, baina gehiago interesatu altzaidan jendearekin, Maurizia Tezagiñarril da fantasia bat zoragarria. Da proiektu bat, proiektu musikala, baina ez da bakarri proiektu musikala, da proiektu feminista ahalduntzaile kolektibo bat, gau ez azpikeriz eta nahi eta horrela izan da, nahi izan dugu elkartu sortzaile feminista ez gizon desberdinak sortzeko elkarrekin guk nahi duguna egiteko espazio seguruak sortuz, sortzeko elkar zainduz, sortzeko elkarri espazioa eskainiz eta elkarri autoridadea emanaz, eta hortarako hartu dugu Mauriziaren simboloa, ja pop ikono bat da, orduan Maurizia Leiturriagaren ikonoa hortaz apropiatu gara, Mauriziaren koplak disparatzen ditugu, pasatzen ditugu filtrotatik, jartzen diogu autotunea Mauriziaren abertizarrei, nazten dugu Lourdes Iriondo kainakairen perreoekin, kantatzen dugu zuzenean, jartzen diogu gure buruari ni ateratzen naiz flekile postizo batekin eta betile postizoekin, dala barbaridade bat, diba izatearen eskubidea bebai apropiatzen gara horrekin, egiten diogu gorazarre izan diren guztiei, plazantre guztiei, feministalian gu izan ginen, baina Uxualberdiren koplak plazaratu genituen, ezkizagon guaiz, Lourdes Iriondoren ahotsa atzean, zuntun da, Mauriziaren irrintzi bat, eta perreoan nahi dut, eta buka, eta sekulako fantasia. Itziar gara luze bideo sortzaileak bisualetaz arduratzen da, orduan atzean daramagu eraman genuen horrelako ziklorama izugarri
bat, eta argazki zarrak, eulalia baituaren argazkiak txuribeltzeko dakola mugimenduan jartzen ditu, sinteak eramaten ditu. Mandanga. Esaten dugu Maurizia da orgia bat. Erabiltzen dugu folklorea eta sustraia eta gure nortasun ancestralena motor kreatibo bezala hitz egiteko orainaldian eta etorkizunean. Ez dugu bakarrik sinisten gure genealogia guzti horietan iraganean hitz egiteko, baizik eta horrekin gaur egungo musika egin daitekela. Hitz egiten dugu baita violentziei buruz, hitz egiten dugu, gure etxeak nolako izan behar duen, gure etxeak izan behar du marika eta boiera, eta izan behar du transena, eta izan behar du, hitz egiten ditugu gauza askori buruz, estena basko matxiruloan da ez daukaten lekurik, eta daudela pixkan eskatuta, orduan esan dugu, egingo dugu gure plaza, eta... Estena basko matxiruloa horrekin gelditu geha hemen, eta zen importantea den emakumek plaza hartzea, ezta? Eta justuki Ines plazatik plazara asko da bienez, oaintxe Habanako plazetara dijoa. Kubara jungo da, Kubara dijoa. Eta Joseba Sarrinandiarekin ere elkarranean dauka hor proiektutxo bat, orduan, guazen ikustea zer daukan eskuartean. Josebaren testuak zoragarriak dira, baina are zoragarriagoak dira kontestuak. Eta niri gertatzen zitean, elkarrekin diskori egin genuenean, gozek Joseba Sarrinandiaren letrak musikatu zituenean, eta elkarrekin egin genuenean gozariak disko hura, di jasotzen duenean, horrela, konpliz eta ia clandestinitatean ezer esan gabe, sekretuan Joseba Kuban zegoenean, eta saharri nortzen, imaginario horretan, eta ikusi zer romantizatua guztia, nahi dugun prozesu guzti hori gorpuztu, eta dena, ospatu, Joseba etxean dela, eta asmoa da, hengo ditugu saio batzuk elkarrekin, kantu horiek berrartzen, ni Joseba ezagutu nuenean, esaten sostan, ederra kantuak ingenitxuenak, kantuak ederrak dira ba, eta arrazoia dauko, guztiz ados nago badaudela kantu oso ederrak direla, eta direla kantua gainera, kontatzen dutenak historiak, gauza asko kontatzen dituztenak, adibidez badago kantu bat dela Anaren mundu arraroa, eta kontatzen du nola Ana kumea izan zuen, ama izan zen, kontua da, Ana, dala Kubako, Habanako auzo bateko neska gazte bat, jinetera gazte bat, eta bera prostituta da, baina etxean ezin dira enteratu bera prostituta denik, orduan joaten da lanera eta umear zaindegian dutzen du, eta hori da bere lanaldia. Orduan, klaro, nik banekien Ana horri buruzari zela, orduan, esaten, hau konpartitu behar dugu. Orduan, ideia da, gai guzti hoiei eta kantu hoiei buelta bat eman, ez dira lehengo kantuen bertsioak izango, kantatuko ditugu orain garenetik, badago kantu bat edo beste orain adian ez daukan azentzua kantatzerik edo ez duguna gure sentitzen, eta beste asko bai, eta, hoixek, zelan da, formatu oso txikian eta oso intimoan, horrela egin nahi dugu, badakigu kartelean Joseba Sarrinandia hitza jarri eta horrek zalaparte handia sortzen duela, badakigu, baina egin nahi dugu hau Joseba Sarrinandiaren ikono horren barruan dagoen pertsona hori zaintzen, eta bere ritmoak errespetatuz, eta maitxasunez, eta gertuz, eta berotasunez, eta hori dana. Eta, gero kantuek sor dezaketen eztabaida sustatzea bebai asmoa da, eta, horre gauzak. Neukan gogoa joateko egia esan nire asmoa zen Kubara joatea sarri ezagutzera. Elkarrekin ingen dunean lan gainera, orduan oraingoan esan dugu bagoaz Kubara. Eta hitz egin dugu Kubako Instituto Cubano de la Musikarekin, eta egingo dugu elkarlaman nire ideia da bisa kultural batekin noa, orduan lanera noa, nire humiltasun guztiarekin, emakume txuri bat Kubara joatea lanera, bada pixkat. Eta joango gara da, eta nire asmoa da, batzea Habanan emakumez osatutako banda bat, eta beraiekin, Josebarekin batera, egindako kantu horiek berriz jaiotzen duztea. Ideia da, nola leirake kantu hauek hain txuriak ez baldin balira. Jaio ziren testu horiek eta Euskal Herria musikatu genitzuenak, orain alderantzizko bideia egingo dauge, orain Joseba hemen dagoela, orain inoa kantuekin era, eta
ia ber nordenana, eta, bueno, eukiko dugu aukera grabatzeko, eukiko dugu aukera, ingo dugu residentzia artistiko bat. Joseba kantu baten esaten dago, ikusten da porturik, ez dugu ikusten, baina imaginatzen dugu eta aruntzoaz arraundean, eta askotan sortze prozesuak horrela die, ez dakit nun bukatuko den, eta eman nahi diot nire buruari baimena, agian ez bukatzeko inun produktiboa, eske agian ez dugu sortuko ezer Durangoko azokan sal daitekeena, eske agian sortzen duguna, ezin da saldu. Ba ez, produktu kulturalak eta sortzaileak, otenak behintzat, ez daude salgai, baina, ziur nago gure galdera kamikazeak bai direla esportagarriak, eta akaso Kubara iritsiko direla, eta horregatik, orentxe ikusiko ditugu galdera kamikaze hauek eta Inesen erantzunak. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Itxasua. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Kafea. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Terciopeloa. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Entre gazta eta ardoa. Biak, balio du, Kombina cosas del camino, uvas y queso saben a beso, eta horra dugu. Zein da gehien gustoko duzun instantanea, irudia edo argazkia? Itxasua. Zure ekrasen bat aitortuko zenidake? Bai, aitortengo izut. Jarriko naiz gorri, aitortengo izut. Venga, Ai! Musika munduan ligatzea posible alda? Bai, izango da, nik ez du ligatu asko musikan, musikan jardun dudan denbora askotan bikotea izan dut, eta, ez du ligatzeko kentzen, baina, ez naiz horra begira egon, ligatzen da, ligatuko da. Pero leku guztietan, claro, ligatzen dela, leku guztietan ligatzen da. Zein da zure Euskal Herriko abeslari gogokoena? Gogokoenetariko bat, behintzat. Bale, Sorkun da topean dagoen bat. Izugarri gustatzen zai Sorkun, bai, beti gustatu izan zait, niretzat Sorkun entzutea izan zen, ni jaio nintzen Arrasaten, eta ni nire nera bezaroa pasatu nuen entzuten. Rip, La Polla eta Manolo Cabezabolo, eta nire izitzaidan gustatzen ez, bat, ez bestea. Esaten dago, baina, klaro, baina, mondroa. Esan eukan edoria edo Tapia Teleturia. Eta, de repente, gogoratzen naiz, gogoratzen dut Kax baten lehengo diskarekin Arrasateko Gaztetxe Zarrean nola jozuten, joan nintzen kontzertu ikustea, eta niri intzidan buruak estanda, niretzat izan zen, bai izan zen desira bat balidatzeko modua. Ikustea Sorkun hori egiten, esan nuen, aioa, eski posible da, beste modu bat ere izatea. Ez daukat zertan kantatu nire sentitzen ez dudan modu baten. Orduan, bai, Sorkun esango dut, batekin eritu barbari manaiz, Sorkunen ninditu. Zer izan da zure azken bidaia? Nire azken bidaia izan da, udaran, karabanan, ez autokarabanan, rulota, rulota, eta joan ginen familiako laurok, eta ingenun kosta Loitzunetik, ia Galiziara. Ia bi hiletan, eta karakola bezala. Balduzu ez izenik? Ez, nire da ez, osi deitzen didate, miren damorizak deitzen dit osi gaga. Osona da. Bai, ona da. Super, da ilofit, bai. Orgulloz jasotzen dut, eta osi esaten dira, bestula ez. Inez Gose, hori da, nire izena, klaro. Inez Gose, klaro. Iruditzen jat, badela garaia baita ere desromantizatzeko gauza asko eta jalatzeko beste batzuk. Desromantizatu behar dugu amatasuna behingoa gaitik, ja. Ba, 25 urteko karrera profesionala daukat. Orain heldu beharko zen konsagratua izateko momentu hori, ez da? Nire belaunaldiko musikari gizonek, 25 urteko karrera baten ostean, orain hasi dira beraiek egiten duten proposamenak serioatzen, zein nila ez da neska gazte bat. Ez dut neska gazte bat izan nahi, senyora bat naiz. Por cierto, aurrekoan, kuskusio bat. Egon nintzen, Arrasateko Gaztetxean, esan ziaten, zu bazenekien Inez egon zala korista bezala gora betizu kantan? Hori egia da? Egia da. Gehiago esango dizut. Gora, hey, gori, Bueno, hori, Aiora Renteriak abesten dau, eta gu ginen korista. Gehiago esango dutzut.
time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Itzordu garrantzitsuak eta memoria, ez da memoria historikoaren garrantzia. Herrera de la Mancha, 39 urte, Kine. Ni hendik ez nintzen jaio, ez. Eta urten 32. Eta urten 32, izan ere, dakizunez, lasai egoteko 2022ko 103 jada bete dugu. Epa! Guazen Herrerara! Ez zaigu zer geratzen urtea amaitzeko. Baina esandakoa, Herrera de la Mancha, pon, 39 urte, haze irudiak, Autobusara biazten naizen bakoitzean, maite zaitut, bila ilustu horretan, loak ezin hartuz. Maite zaitut, nire azten herri batean, kafe estean zerakoan. Maite zaitut, horna biztak ikusten eta zenbatia ematen iraztenean. Itzultzean, liburu hartu bezain azter, loak hartzen dauzurekin eitzeko amets. Eta metxeta, maite zaitu lastara, Xabierren olerki, obsesio bat bezala, Sarrek moldatutako narrazio bat bezala, Xabierren omabako ikuin bat bezala, Ingelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut lastana. Maite zaitut, karneta erakusterakoan biatzen nauten bitartean. Maite zaitut, diketak narratuetan eserika itxaroten dudanean. Maite zaitut, agertu eta begiekin dena dierazten diraztunean. Maite zaitut, zure esku eitutu beharreak izango dira perekatzen dudanean. Itzultzean, liburu hartu bezain azter, loak hartzen dauzurekin eiteko amets. Eta metxeta, maite zaitu lastara, Xabierren olerki, obsesio bat bezala, Sarrek moldatutako narrazio bat bezala, Xabierren omabako ikuin bat bezala, Ingelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut lastana. Maite ditut, bizitzak irauten duen 55 minutuak. Zerra jautxak, beste jabete ikusi gabe gogorarazten didanean. Beste kanta, ere idaztezake, baina nahiako dut nekatu egotea. Ez da bila, nekatzen ez zaituena, beste amaika bizerretik asko ditut. Itzultzean, liburu hartu bezain azter, loak hartzen dauzurekin eiteko amets. Eta metxeta, maite zaitu lastara, Xabierren olerki, obsesio bat bezala, Sarrek moldatutako narrazio bat bezala, Xabierren omabako ikuin bat bezala, Ingelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut lastana. Eta Herrera de la Manchako sintonia eta soinu bandarekin, hau bai gertakari historikoa baita ere, gure memoria historikoaren baitan kapitulu garrantzitsua, gauzak oraindik ere aldatzeke daudelako, eta garai hartan Madril inguru horietan, Herreran esate baterako euskal preso ugari baldin bazeuden ere, azken hamarkadetan, oso urrun izan dituzelako gehienak, orain gertuago, etxetik gertuago, baina salbuespenezko araudi baten pean, eta hori da berehala aldatu beharrekoa. Herrerako irudi bat berreskuratu nahi dugu, hala eta guztiz ere, azken 4 hamarkadak hortizea respetxean daramatza Jose Mari Dorronsorok eta bere ama Maritxu Maraxe Etxeberria eta gure lankide Asiren amona, bertan zegoelako, egiako auzotarra, nola ez du gogoan izango, gure Maritxu.
Osatutako narrazio bat bezala, txagaren obako ipuin bat bezala, zingeleen historio dotxu bat bezala, maite zaitut lastana. Eta inguru giro honetan, martutenen zer eta martutene. Ez dela inor sartzen, ez dela inor ateratzen, ez da, inor sartuko ez balitz, primeran, baina inorrez ateratzea, zagartatzen dut daba. Bai, antzodenez, epaiketak ere bertan bere utzi dituzte. Hau, sarri bertatik bidaian joan zenetik, ez talakorik gertatu, beraz, garai benetan bitxiak ari dira izaten, ez dugu barre egingo, egoera zaila da eramaten, baina hori ere albiste bada. Martuteneko espetxea erabat itxita dagoela, antza bertan COVID kasuek ere gora indutelako. Baina Martuteneko espetxean aintzat hartu behar dugu kolpez kolperen audientziaren zati handi bat, telebista konsumitzen duen zati garrantzitsu hori, bertan Martutene barruan den zera, gure ikusle horiek, zigur, ez duzuela ikusi, edo agian urte zarretako saio berezian ikusiko zenuten, ez duzuela ikusi, kanpoan zenolako giroa zegoen egu berri bueltan. Naroa, izan ere, kanpo kaldean hor herritar eta lagun talde batek, bafle batzuk atera. Furgoneta, musika, giroa, egontziran zapuztu nahi izan zutenak, baina garaile hortzegoen giroa, eta beti zuei indarra emanez, animatuz, eta, bueno, batzuetaz ere goratzen gala, eta zuek ere ikuste gaituzuela, ez da, batzuetan kritika egin da, askotan, bueno, berdin du ikuste. Oso garrantzitsua dela emakume gazteentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, bi pertsona daudenean emakume gizona curriculum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, agotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez? Emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan du ditut horrelako egoerak, ez? Beneran nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu. Karrera horien edo ibilbide horien konplexotasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea, ez? Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako, ez? Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretan. Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutzen ditut, igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere
oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume oso onak ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Bai, ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela, ez? Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, ez? Emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere, pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, ez? Eta nik uste dut hori oso positiboki baloratu egin behar dela. Komertzializazioa eta sistema neoliberalista eta kapitalista honek, superazkarra da egin zuen, hainbat, irudi dekogun pertsonegaz eta salgai bihurtu egin dituz. Eta niri pena ematen dit asko, adibidez, Angela Davis ikusten dodanean eta salgai ikusi dodanean. Emakume arrazializatu batek egin zuen diskurtsoagaz, apropiatu egin gara, niri asko gustatzen zait ikustea adibidez, Angela Davis eskoletan eta institutuetan. Baina, eta irudia salgai bihurtu dugunean, dagoen indarra balioesten da, eta hortatik, simboloa, ez da simbolo eredu errebindikatibo, baizik eta simbolo objektu bat. Eta hortatik, objektibizazio prozedura horretan asko sartu egin gara, eta hortatik kontuz egin behar dugu, eta hortatik ni beti, adibidez neske gazitzen dudenak dago da, oso modan jarri egin zen, enpresa ez aipatzerren, baina badakigu denok zein enpresari buruz hitz egiten ari nezen, feminist ipintzen zuenean, eta bagenekien kamiseta eta jertzei horiek Bangladeseko emakumeak egiten zituztela eta zeinko egoeratan. Hori da, sistema neoliberalista kapitalista da, salgai egiten dut zerbait, eta bihurtzen dut zerbait errebindikatibo eta horrela, eta da baita ere estrategia bat zen, eta horrela egiten dio dana, da kentzea errebindikazioa eta indarra, eta zeukan indarra, eta zeukan posizionamendua. Hortatik garrantzitsuena da, bestelako kontsumo ereduak bihurtzea, eta bestelako, jakitea nondik datorren, nori erosten diogun, zertarako bideratuta dagoen, eta hortatik egongo litzateke, gero bestaldetik, bete egin duzu, ematen den ziberjazarpen sexista, adibidez, zientzialaren kontra, youtuber feministen kontra, baita ere sartuko nituzke, Twitterren, oso aktiboak diren emakumeen kontra. Orduan, ezinbestekoa da, mundu digitalean ematen den indarkeria eta emakumeen kontrako ematen diren indarkeriak izen propioa izatea. Eta horrela, identifikatzen dugu, analizatzen dugu, eta iguala irrekurtsoak ipini alditzakegu. Eta izango da, adibidez, lesbiana izateagatik, transexuala izateagatik, intersexuala izateagatik, eta emakume izateagatik. Orduan, horri izena eman behar diogu. Eta da, eredu bakarra edo modu bakarra errebindikazio egiteko eta eraldatzeko prozedurak eragiteko. Baina egia da, emakume zientzialariak, youtuberrak, instagramerak, tiktokerrak, behin posizionatu eta hor dago sistema patriarkalaren jokua, dala nik behin ipintzen naizenean posizionamendu indartzu batean, horren kontra joango naiz. Zergatik zen eta zetarako erabiltzen dut indarkeria. Indarkeria erabiltzen dut kontrol bate izateko eta kontrol bate ezartzeko. Dagoena da, normalean akademian dago lotuta irakaskuntzarekin. Eta igual askok bideratzen dugu irakaskuntza, eta hor dago rol femenino horrekin, bai hor dago beste analizi bat. Baina egia da akademia, geneukan irudi hori dena, mutilegaz, nola zeuden, batez ere irakasleak nortziu ziren, zemotatako, irudia oso nabarmentzua zen. Eta orain, asko aldatu egin da irudia eta are gehiago uste dut, hainbat, ikuspegitik gauzak egiten ari dauz, sariak ikusterazteko, bestelako espazio propioak eraikitzeko, hasta kongresu propioak egiten ditugu, eta hortatik bai aldatzen ari gauz. Baina, hor bai, nik egiten duen irakurketa eta ni baita ere nire buruari egiten diodan irakurketa, dela nondik posizionatzen garen akademia. Oraindik ere alduntze prozedura horretan emakume asko kasartzen garenean, azaltzen garenean gure gorputza eta gure hizkuntza, hasten gara adibidez barkamenaz eskatuz. Hitz egingo dut, barkatu baina hitz egingo dut, edo pixka bat hitz egingo dut honi buruz, edo ez naiz ikusten nire burua, ahotsa emoteko,
leku gisa, eta hortatik oso nabaria da, adibidez, horrelako espazio, eta nola hitz egiten dugun, nola, landitzen dugun espazio hori. Eta hortatik baita ere, lan pertsonala eta lanketa kolektibo handia egin behar dugu. Nik ikusten dudanean emakume bat, barkamena eskatu hasten denean, eta baina egin duzun tesia inkreiblea da, edo egin duzun ikerketa da, inkreible, eta nondik ikasi egin dugun zu barkamena eskatzeko ahotsa ipintzen dozulako erdigunean. Orduan, hori bai daukagu horrendik ere erronka bat, eta gero bai ikusten da, ez da akademia, erantzukizun gehiago daukaten pertsonegaz, emakumeak joaten dira desagertzen. Akademian ikertzaileak, irakasleak asko gauz, baina gero erantzukizun reala daukatenak, gehien nagoak oraindik ere gizonezkoak dira. Hor bai dagoela, nola, posizionatzen garen guk, eta gero bestaldetik. Dagoen, erronka lan eta familiaren korrelazioarekin. Eta horrela da, akademiaren bidea oso kompetitiboa da. Eta niko asko entzun diot ikertzaile askori, batzutan erabaki behar dozu, edo familia, edo lana. Zer da, hain kompetitiboa da, ez da, bide hori, non ez dekozu posibilitaterik aldiz, ikertzaile eta akademian aritzen diren gizonak ez dira planteatu erronka hori edo bide hori non aukeratu egin behar dut, edo familia ez aukeratu egin dut nire bidea. Zergatik zen eta familia, egongo da beste norbaitek, zen eta egia da hain kompetitiboa denik, denbora asko eta sufrimendu eta hori ipini behar duzu gorputza asko. Eta hori ipintzeko, nola dagoen oraindik ere gure gizartea, erronka hori sostengatzea zaila da emakumeantzat. Hor egongo garela, eta feminismoek egongo dira lekuan, eta bertaratuko garela, seguru. Hor egongo dira gure gorputzak, gure ahotsak, eta jarraituko egingo dugula. Eta da bidea gauzak eraldatzeko, eta bestelako akademia, bestelako ikerketak egiteko, eta ikusten ari gara, ez da? Bestelako aukerak ditugula, eta bestelako espazioak eraiki egin ditugula. Eta jarraituko dugu, nik beti aipatzen dut, ez da, lankide baten, ez da, ahotsak behin esan zuela, zer egin aldezakegu honen kontra, ez da, edo sistemaren kontra, eta berak aipatu egin zuen, ez da, bera Nerea Barjola da, eta berak aipatu zuen, horren kontra zer egin aldezakegu, pues feminismoa, gero feminismoa, eta berriro feminismoa, ez da, eta hori esango nuke, zer egin aldezakegu, feminismoa, gero feminismoa, eta berriro feminismoa, hori izango da bidea. Etortzeko, esan izun, geratzeko, ta ez etorri mesedez, aizean lez, joan zaitez, nire zauria, ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Alkoholaren dantzak arrotzen dizkita hautsak, sentitzen ditut arantzak, gezurrak da esperantzak. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea,
gizakirik. Zaldi horroak esnatzen zaitu, bakarrik zaude nor bote da hor. Igorra berriz du, euria azpitik, sua leihotik, kaldua zara soilik. Igorra berriz du, euria azpitik, sua leihotik, kaldua zara soilik. Azukerina zure zainetan, argia da pantalla horretan, amitegiak irentsi zaitu, gaur luzeetan iara ez zaudela. Igorra berriz du, euria azpitik, sua leihotik, kaldua zara soilik. Igorra berriz du, euria azpitik, sua leihotik, kaldua zara soilik. Pandemiaren ondoren honetan, ezin dugu antzi, etxeratu egin garela ustez babesteko, baina etxeratze horrek emakume asko, nerabe, neskatu asko oso egoera babesgabean utzi dituela. Eta akaso violentzia kasu muturrekoak jakinak izan dira, baina errealitate gordin bat etxe barruan geratu da, ez? Beste behin ere, esan dezakegu. Bai, banegoen, ez da, pentsaten burura justo momentu hortan esan zigutenean etxeratu egin bar ginela, ez da, eta etxetik kanpo ezin ginela egon. Claro, nik uste dut denok bizi izan dugu pandemia garaian eta konfinamendu garaian antsietate handiarekin, denok, ez da. Baina nik momentu hortan pentsatu egin eman, ostras, pentsaten ari gauz, etxea espazio seguru batela. Eta non geratzen dira, adibidez, genero indarkeria jasotzen duten emakumeek, non geratzen dira prostituzioan aritzen diren emakumeek, non geratzen dira, adibidez, ez dakit, sexu abusuak geratzen dituzten umeek eta neskek, non geratzen dira, ez da? Zemotatako errekurtsoak ipini dugu haiengan eta zer daukate? Claro, ez genien ez ebez eman, ez da? Eta hortatik egon den egoera, lasgarria, txutxigarria izan da, eta, claro, gero ikusi egin dugu, ez da? Orokorrean, ez da, nik baita, ez da, eta ipini behar dut nik nire burua eta nire gorputza bertan nola bizi izan genuen, ez da, konfinamenduaz. Eta bapatean, gu, ez da, gizarteko gara, gu behar dugu pertsonak, behar ditugu pertsonak, behar dugu besteekin egotea. Eta bapatean izan zen isolamendu bat, zuk bakarrik egotea, eta ostras, nola eraman genuen bakoitzak jakingo du. Eta hor bai ikustea, ez da, eta zemotatako nabardurak eutzi egin zituen, ez da, konfinamendu garaina uste dut hausnarketa sakona izan behar dugula, eta ja, pertsonalki eta emakume gisa bezala. Eta hor, emakume oso desberdinak gara, errealitateak oso desberdinak dira, oso anitza gara, baina, klaro,
faktore desberdinak, ez da, ipintzen baditugu gainean, hau da, emakume migrante, ez dakit, paperik ez izatea, gainera errekurtsorik ez izatea, gainera, eta gainera, hortatik non dago etxe seguru hori, ez da, guztiz, errekurtsorik gabe utzi egin genituen, eta zegoen egoera oso modu zaurgarrian bizi izan zuten, ez da. Gero nik pertsonalki, ez da, normalean nerabeekin lan egiten dut. Eta ja ikusten, ez da, nola zeuden, ez da, neske gazteak eta nola pasatu egin duten, eta nola esan didaten, bai, ia gehienok pasa izan dugun bezala, baina, bai egia dela, ez da, post-konfinamendu garaian eta gero, batez ere fokua, ez da, komunikabideen fokua izan zen gazteei, ez da, esatea, eta errudun bihurtu. Zuek izan zarete, zuek jaso egin behar dugu, motxia haien ganipin egin genuen, ez da. Eta hortatik, nik jaso izan dudana da, antsietate handiarekin bizi izan dute, alde batetik, ez da, konfinamendu garaian zen, eta azken finean, da etapa bat, non behar dute beste pertsonekin egotea, eta zeukaten aukera horik, eta zeukaten bakarrik familia, non momentu hortan zuk egiten duzuna zure, ez da, etapan da, familiatik egitea, ez da, joatea, eta horrelako distantziak handiak ematea, eta zu bizi behar zenun, zure familiagaz, eta gero, ez da, izan da, geroago, ostras, bizi izan dugun guztia, antsietate handiarekin, nik nire esperimentazio gorputzaren esperimentazioarekin, nik niretzen, baina gero, post-konfinamendu garaian eta gero, izan da, zer dekogu. Motatako espazioak, nola eraiki egin behar ditugun. Eta gainera, ez da, oihartzuna, ez da, geneukan oihartzuna zen, guztiz erru, gu gara erru. Hortatik izan duten motxila astuna izan da, astuna. Eta baita ere, ez da, hortatik tiro da, zemotatako jarrerak bizi izan duten, eta geneukana hor konfinamendu garaian ikuste dutenak izan dira, izan da, interneta edo mundu digitala, ez da, zen gure lehioa, adibidez, beste pertsonekin harreman izateko, egoteko, eta bestelako estimulazioak izateko. Klaro, hor, bai, egin behar genuen, ez da, hausnarketa da, zemotatako, baita ere, antsietateak bizi izan ditugun interneta eta mundu digitalean, eta hortatik, nik beti esaten dut, ez da, mundu digitalean pasatzen dena da, mundu offlineen kartatzen den modun, ez da, isla bat, da, ispilu bat, egia da, altzena toki oso handia dela, eta hortatik bideratzea, eta hor, ez da, daudezen gakoak aztertzea askoz ere, konplexuagoak direla, baina egia dela da, isla da, ispilu bat da, gure birrealitatean bizi dagoen ispilu arduan. Eman dena, hau da, bai onerako eta bai txarrerako, hau da, ziberindarkeri matxistak berdin-berdin ematen dira mundu offlineen, onlineen modun. Orduan, hortatik, klaro, neska eta gazte izanik, eta zu isolamendu baten egotea, eta ea zer pairatzen zenun, zemotatako estimulazio jasotzen zenun. Eta ezen eukan, ez da bestelako estimulazio, kanpoko estimulazioak irik esango bere dut. Ez da berdina adibidez gela batean egotea, ateratzea, leku batera joatea, ez dakit, paseo bat emotera, orduan, antsietate hori areagotu egin da, eta orain ikusten gara zemotatako, nik irakasle modu, ikusten dut nire ikasletan zemotatako antsietateak eta osasun mentalaren aldetik zemotatako arazoak ditugun, eta baita ere txiki eta nerabekin. Ari horretatik tirakain zuzen ere, ziberjazarpena aipatu duzun bezalaxe, sare sozialek inoiz baino toki gehiago izan dute, espazio esan dezakegu gure egunerokoaren ia 100% hartu dutela une batez, jazarpena, rolak, balioak, atzera egin dugu zentzu horretan? Atzerantz ez, gainera nik beti esaten dut, orain oportunitate asko dituzte, alternatiba asko dituztela, eta gainera nik beti joaten naizenean, ez da, adibidez tailer bat emotera eta haiekin lan egitera, ni benetan flipatzen dodala, ostras, identitatean hitzei buruz hitz egiten dutela, neska guztiek, binkulo oso positibo bat egiten dutela feminismoarekin, eta haien lotzen dute haien burua feminismoarekin, eta feminismoatzat dakate haien burua. Orduan, egin dugun, ez da, aldaketak oso nabariak dira, eta nik uste dut, ostras, bagoaz, ez da bidean. Zer gertatzen da, orain, daramagu, ezin diegu haiei eskatu. Orain dela, izen bat urte, ez da, androzentrismoarekin, sistema patriarkalarekin, horre guztiarekin, 10 urteetan amaitza ezinezkoa da. Ni konparatzen dut nire belaunaldia, haien belaunaldiarekin, ostras, zenbat aldatu egin dugun, zeri buruz hitz egin dugun, zemotatako hausnarketak sakonak egin alditugun aiegaz. Niri hitz egiten didatenean, adibidez, feminitatean hitzei buruz, edo transexualitateari buruz, edo feminismoari buruz,
Ostras, pentsatzen dut, digo, ni zuen urtegaz, ez neban orarte ailegatzen, eta zuek orain errebindikazio da bakarrik da oso simbolikoa da, adibidez, zubioten zarenean klase batera, eskola batera, instituto batera, den amorez daude emakumeak ikusi alditzakezu, zientzialeareiak da ikusi aldituzu bestelako emakumeak, eta orain are gehiago zen, eta igual, hasieran hasi ginenean, igual batez ere emakume itzuri ikusten genituen, ezta? Orain, pixka bat arago joan dire, eta emakume razializatuak, emakume transexualak ipintzen dituzte, eta hortatik ez egiten ari da aniztasun oso onuragarri batean. Zer gertatzen da, hori egia da jasotzen dutela, baina oso mundu kontradiktorio edo kontrastan batean bizitzen ari dagoela. Adibidez, hortarako dauzkagu youtuberrak izan edo jarraitzen dituzten youtuber asko, igual haien burua feminismotzat bezala ez da, daukatela, edo, ni feminista naiz, baina kontsumitzen dute sistema kapitalista honetan, eta zemotatako irudia reflejatzen dut edo islatzen dut. Claro, bizi egiten dutena da, gero haiek daukaten diskurtsoa oso kontrasankorra da. Daukatela diskurtso hori, baina gero dauzkatela beste jarrerak batzuk mantentzen dutela sistema patriarkal eta sistema kontsumitzaile hori, ez da? Baina gero da, azkenean ikusten dutena eta jasotzen dituzten erreferenteak. Oso kontrasankorrak dira, alde batetik esaten dizute, ni feminista naiz, ni aldarrikatzen dut berdintasuna, pipi papa, baina gero, bestaldetik jasotzen ari dauena da, ez zu kontsumotze behar dozu, hau eta hau. Irudia da, hau eta hau. Orduan, azkenean, gurpil horretan sartzen dira, eta nik ikusten dodan, ez da, sistema patriarkal honetan, oso kontrastankorra dituen eta dauden estrategiak askoz ere izkutagoak direla, eta piniko dute hitza perversoak, ez da? Zen eta azken finan da, modu bat de, saltzen dizut feminismoa, baina beste azpitik saltzen ari dizut beste gauza asko, ez da? Eta hortatik ezinbestekoa da, horri buruz hitz egitea eta iegaz bestelako eztabaida sakonak egitea da. Zer suposatzen du horrelako irudia, zer suposatzen du kontsumitzea hau, zer suposatzen du hau ikustea, adibidez, orain, modan da, ez da, hainbat youtuber eta tiktoker amatasunarekin idealizazio bat izatea. Claro, zer suposatzen du amatasunak eta zer motatako eragina daukan gugan, ez da, eta gure identitateetan. Horri buruz hitz egitea ezinbestekoa da eta bestelako eztabaidak sortzea, baina atzerantz inondik inora daukagu beste realitatea, benaldi bakoitzan gertatu egin den moduan. Zer gertatzen da, orain fikatu egin behar ditugu zer motatako ez da kodigoak sortzen diren, zer motatako jarrerak mantentzen diren, eta zeintzuk aldatu egin diren. Eta hortatik eztabaida horretan, eta nik beti esaten diot, egia da, ikuspegi ez da, ikusmolde hori non eman diren ziberjasarpenak, non ematen diren genero kodigoak, non ematen diren hausnartu, ez da, eta horri buruz hitz egin behar dugu, baina baita ere eman behar diogu beste ikusmolde hori, ez da, dela, alternatiba, gira estrategia desberdinak, digula oportunitateak, eta hortatik joatea lantzen, eta ez bagara bertan sartzen, zuk esan dozu, ez da, gure mundua, orain, eta are gehiago, ez da, pandemia garaian, mundu digitalean egon da. Guk bizitzen gara mundu digitalen zin dugu esan, mundu digitala eta mundu offline, ez da berdina, guk bizitzen dugu, gure jarrerak egiten ditugu bertan, ez dakit, gure harremanak bertan dauzkagu, orduan, gure komunikazioa bertan dago, ezin dugu horrela, horma bat egitea mundu digitala eta mundu offline, ez da berdina eta bertan bizitzen gara, ez da? Eta hor egin behar dugun hausnarketa da sakona, zer gertatzen ari dauen, eta orain zer, eta orain nola moldatzen garen. Eta hortatik jadanik hausartu, eta nik ez dut esaten internet eta mundu digitala ez daukadela, ez dakit, interes kapitalistarik edo matxistarik, nortzuk egin dute, ez da? Nondik dator, internet dago sistema militar batetatik lotuta, orduan hor dauden, ez da, kodigoak nabariak dira, eta nondik eraman dugu dizuten, hor daude algoritmoan, interes daude zela, bai, egia da, baina jadanik sartuta gaudela, zer egiten dugu, ez da? Eta hortatik, uste dut, iraultza sartuko da bertan bagaude, ez da? Eta bestelako jarrerak eta adibidez erresistentziak baditugu. Lehen aipatu egin ditugu ziberjasarpenak, ez da? Adibidez pandemian etorri egin denean, jadanik sartuta geuden guztiok. Ja, hori zegoen zerbait, Instagram, TikTok, YouTube, WhatsApp denok erabiltzen genuen, ez da? Baina zer gertatu egin zen. Claro, pandemia, isolatu eta gure lehioa zen hori. Adibidez, bai, nik pandemia eta gero, nabaritu egin ditudan, ez da, aldaketak izan dira txikitzuetan, oso txikitzuetan, zen eta hor ikusi egin dodana dela. Claro, azkenean,
klasea jasotzeko internetera edo mundu digitala konektatu egin bar ziren. Eta hortatik nik flipatzen duan adibidez galdetzen dian txikitzuei. Bueno, esan edo aipatu zare sozialak eta adibidez aipatzen diate hangouts. Claro, nik, baina hangouts lan egiteko da. Eta haientzako zen espazio bat, erremanak izateko zen, eta haiek harremanak izaten zuten klasean modun, baina hangoutzen bitartez, mitin bitartez. Eta horretarako, haiei zabaldu egin zai, ez da, espazio bat askoz ere arinagoa dela. Orduan, oso txikitatik mundu digitalean sartuta dauz. Eta hortatik arazoak sortu egin dira, baina ez berriak. Zen eta lehen baita ere zegoen bazterketa, baita ere zegoen indarkeria, baita ere zegoen adibidez lodi esateagatik, beta horrekoa eramateagatik, zegoen guztia berdina, baina orain islatu egin dugun mundu digitalean. Hori aldi batez txikitatik. Eta gero nera betan berdin, zeuden ziberjasarpenak, hau da ziberjasarpen sexual, hau da nik bidaltzea ez dakit, argazki bat mutil bati eta honek zabaltzea, edo nik ez dakit espazio intimidatorio sexualki hitz eginda jasotzea, edo ziberindarki sexistak, hau da nik emakumeza eta gatik jasotzen dituen indarkeri hori guztiak, lehenik zeuden, ez da, baina segertatun zen pandemia garainan, bat, klaro, zuk isolatuta zaudela, eta hortatik isolatuta zaudenean, non dauden errekurtso emozionalak eta sozialak, ez dauz. Eta orduan hor pairatzen duzuna, eta bakardadea gestionatzea zaila da. Nik uste dut denontzako zaila dela, baina gaineran erabezarenean askoz ere gehiago. Hori alde batetik. Eta bestaldetik, egia dela bestaldaketa nabaria izan dena da, adibidez, ligoteo plataformak. Guk adibidez, Tinder, Grindr, Loba, eta horrelako plataformak batez ere azten ginen erabiltzen, 18 urtegaz batez ere, hor oso nabaria da, nola erabiltzen ditugun sare sozialak, horrela como saltoak egiten dute egunean, ez da? Salto sozialak, hau da, eskolatik institutora, eta institutotik unibertsitatera, da, como salto bat, ez da? Markatzen dugun muga bat. Eta muga hori, zegoen oso islatuta, 18 urte baino gehiago, eta hor erabiltzen genuen, eta nire kuadrillaiak gehienak, dauzkaten neska laguna, mutil laguna, rolloak eta bar, dena Tinderretik ezagute dituzte. Baina kasu honetan, egia da lehenago erabila izan dituzte. Zergatik zen eta, klaro, non ezagutzen dozu orain pertsonak ez da, eta batez ere 16 urtegaz nahi dozuna da, ligoteoa, bata bestearekin hitz egitea, pertsona berriak ezagutzea, eta hortatik egia da lehenagotu egin direla adibidez horrelako erabilpenak. Eta, klaro, espazio horietan, adibidez, festetara joaten garen modukoak, edo kaletara joaten garen moduan, ez dira espazio propioak, ez da, ez dira emakume gisa nola dagoen gure sistema patriarkala, ez da, azken finean, ez gara apropiatu, edo ez digute utzi, ez da, apropiatzen espazio horrietaz, kaletan eta festetan gertatzen den modun, eta egin behar dugu horrela, alduntze prozesu bat, ez da, hau da, gure kaleak, hau dira, gure festak, guk hemen gauz, berdin gertatzen da mundu digitalean. Claro, Tinder da espazio bat, non? Eta neskek esaten didate, ez da, nik badakiz non sartzen naizen. Eta non sartzen naizen horretan, nik gainera, nik nire burua seguru egin behar dut, ez da? Eta filtroak egin behar ditut, eta estrategiak egin behar ditut, indarkeria espairatzeko. Zergatik zen, eta nik emakume bezala jasoko dut batez ere indarkeri sexuala, jasoko dut indarkeri sexista. Eta hortatik haiek aipatzen dut, ez da, nik segurtasun kodigoak bilatu izan behar ditut. Batzuk aipatzen didatez da, adibidez filtroak ipintzen dituzte edo. Izaten dute segurtasun filtro bat da, feminista eta vegana ipintzen dituztela. Eta hortatik, askok zabaltzen dira, ez da? Eta fijau nola moldatzen ari garen. Adibidez, nik nire kuadriako egin bazere, eta baina hor dagoen hausnarketa da, nola beldurraren diskurtsoa eta errelatoa hain sartuta dekogun, ez da? Adibidez, guk egiten duguna da, segurtasun kodigo horietan da, adibidez, Tinderreko mutil batekin geratzen baldin bazara, egiten duguna da lokalizazioa aktibatu. Eta horrela bidaltzen digut eta zuk dakizu non zauden. Edo, mutiko horren kotxearen matrikula bidaltzea, jakiteko norden pertsona hori. Claro, hori joaten zara, leku batera, zuk posizionamendu, ostras, non ipintzen zara ez agente bezala, eta sujeto bezala ez da, ipintzen zara leku batean non alde batetik diskurtsoaren, beldurraren diskurtsoa eta errelatea dekasun, eta nondik jasotzen dozun, eta hortatik baina egia gala, edo segurtasun kodigoa bilatzen dugun,
Edo, klaro, indarkeria hor bertan egongo da. Eta hortatik haiek aipatzen dute, ezta? Eta esan dute igual, asko edo urteak daramatenak horrelako plataformak erabiltzen, esaten dute, ezta? Edo, babesak bilatu behar dituztela. Zen eta jaso izan dituztelako horrelako indarkeriak. Gorputzaz ari gara, norbere erabakiaz, egia da, eta pixka bat beste ari bati pixka bat heltzen, egia da, feminismo aipatu duzu, gaur egun modan egon daitekeela, salgarria dela, edo zerbait saltzeko balio erantzi bezala erraztasunak ematen dituena, merkatuan arrakasta izan dezakela. Izan da baita ere polemikarik, emakume gure gorputza, gure erabakiaz, lelo hori bera ere, ustez kritikotasunetik abiatutako mugimenduek ere erabili dutela. Kritikak ere izan ditu, emakume zientzialariak izan dira ere ez, besteak beste hori nolabait ez baian jarriz eta kritika eginez, batez ere txertuekin, edota ikuspegi zientifikoa zalantzan jartzeko erabili izanarekin. Nahiko nahasketa izan da, baina emaitza izan da, izuzen ere, emakume zientzialariei nolabaiteko, ez dugu esango bortizkeri maila handia, baina zibernetikoki behintzat jaso dute jazarpena ere esan genezake, egin batean. Hor gauza asko aipatu egin dozu, ez da, alde batetik, ez da, nola komertzializazioa eta sistema neoliberalista eta kapitalista honek, superazkarra da egin zuen, ez da, hainbat, ez da, irudi dekogun, ez da, pertsonegaz eta salgai bihurtu egin dituz, eta niri pena ematen dit asko, adibidez, Angela Davis ikusten dodanean eta salgai ikusi dodanean. Emakume arrazializatu batek egin zuen diskurtsoagaz, claro, apropiatu egin gara, niri asko gustatzen zait ikustea adibidez, Angela Davis ikustea adibidez eskoletan eta institutuetan, baina, claro, hainbat, ez da, gero hori bihurtu egin dugunean salgai eta irudia salgai bihurtu dugunean, dagoen indarra balioesten da, ez da, eta hortatik kezkagarria zen, eta azkenean ez da bihurtzen, ez da simboloa, ez da simbolo eredu errebindikatibo, baizik eta simbolo objektu bat. Eta hortatik objektibizazio prozedura horretan asko sartu egin gara, eta hortatik kontuz egin behar dugu, eta hortatik ni beti, adibidez neske gazitzen dudenek dago da, oso modan jarri egin zen, ez da, enpresa ez aipatzerren, baina badakigu denok zein enpresari buruz hitz egiten ari nezen, feminist ipintzen zuenean, eta bagenekien, kamiseta eta jertzei horiek Bangladeseko emakumeak egiten zituztela eta zeinko egoeratan. Hori da, sistema neoliberalista kapitalista da, salgai egiten dut zerbait, ez da, eta bihurtzen dut zerbait errebindikatibo eta horrela, eta da baita ere estrategia bat zen, eta horrela egiten dio dana, da kentzea errebindikazioa eta indarra, eta zeukan indarra, ez da, eta zeukan posizionamendua. Hortatik garrantzitsuena da, bestelako kontsumo ereduak bihurtzea, eta bestelako, jakitea nondik datorren, nori erosten diogun, zertarako bideratuta dagoen, eta hortatik egongo litzateke, gero bestaldetik, ez da, bete egin duzu, ematen den ziberjazarpen sexista, adibidez, zientzialaren kontra, youtuber feministen kontra, baita ere sartuko nituzke, Twitterren, oso aktiboak diren emakumeen kontra, hor dauzkago hainbat eredu, eta hainbat emakume jasotzen dituzten indarkeriak eta oso bortitzak direla. Eta hortatik, klaro, horri ipini behar dugu esena. Eta zer gertatzen da modu digitalean eta ziberjazarpenekin. Ez diaguz izenik imen nahi. Eta izena ez badiogu ipentzen, ez da existitzen. Eta hori zen leloa, orain dela, ez da, urteak, ez da, ez badugu izenik ipentzen, ez badugu ipentzen, ez da existitzen. Orduan, ezinbestekoa da, mundu digitalean ematen den indarkeria eta emakumeen kontrako ematen diren indarkeriak izen propioa izatea. Eta horrela, ez da, identifikatzen dugu, analizatzen dugu, eta iguala errekurtsoak ipini alditzakegu, edo bestelako errebindikazioak, edo bestelako estrategiak egin alditzakegu. Ez badugu apatzen, ez badugu horri izenik ipintzen, eta adibidez, nerabeek esaten duten moduan. Ez que, klaro, azken finean hori eslatzen bazara, edo hori ipintzen bazara, haterrak izango dituzu. Haterra azken finean da indarkeria. Eta indarkeri hori izena deko, izen propioa deko. Eta izango da, adibidez, lesbiana izateagatik, transexuala izateagatik, intersexuala izateagatik, eta emakume izateagatik. Orduan, horri izena eman behar diogu. Eta da, eredu bakarra edo modu bakarra errebindikazio egiteko eta eraldatzeko prozedurak eragiteko. Bestela oso zaila izango da. Orduan, lehenengo gauza da, izena ipintzea, eta gero, klaro, errebindikazio egitea, baina egia da,
emakume zientzialariak, youtuberrak, instagramerak, tiktokerrak, behin posizionatu eta hor dago sistema patriarkalaren, ez da, jokua, ez da, dala, nik behin, ez da, ipintzen naizenean posizionamendu indartzu batean, horren kontra joango naiz. Zergatik zen, eta zetarako erabiltzen dut indarkeria. Indarkeria erabiltzen dut kontrol bat izateko eta kontrol bat ezartzeko. Gaien bat ikutu ditugu, ez? Realitate edo garai berri hauetan, akademiatik, ikerkuntzatik, nola ikusten da ikusgarritasunik baute dute emakume ikerlariek? Badago nahikoa emakume ikerlari, akaso ez ditugu ezagutzen, behar bezala, nola ikusten duzu? Nik uste dut gauzak asko aldatu egin direla, eta nik hor nire esperientziatik abiatuko naiz, nire emakume gazte tekertze modun, ez da? Eta hor bai, identifikatzen naizela, igual beste batzuetan, igual nire erronkak ez dira, edo nik ez naiz atrebitzen horri buruz hitz egitera. Bai, honetan, bai, ez da? Eta ni bizi izan dodan, edo ni propio bizi izan dodan, eta, ostras, nik uste dut akademiatik aukerak eta oportunitateak. Egia da, erronka desberdina dela segun eta zein espazioetan mugitzen garen. Claro, ni mugitzen naizen espazioan, da, pues, espazio sozialean, espazio bestelako espazioan, igual, ingenieritzan eta bestelako maskulinitate, ez da, edo askoz ere maskulinizazio horretan mugitzen diren emakumeak, ostras, hor izan dituzten erronkak, baina batez ere hor nik ipiniko nuke, finkatuko nuke lehenago izan dituzte, gure, ez da, esaten dugu gure arbasoak eta gure lehenengoak, ez da, gure batez ere hor ipiniko nituzke, daude hor hainbat emakume Marta dala adibidez EHUko irakaslea eta matematikako irakaslea behin eta berriz errebindikatu egin du emakumearen, ez da, presentzia ikerlarian eta konkretuki matematikan, eta hor egon direna lehenengoak batez ere hor askotan, ez da, ipintzen gara gu gazteak, en plan, bueno, asko gauzak aldatzen ari gauz, ez, lehenetik egon dire, ez da, eta hor nik baita ere hor nik daukadan ez da binkula baita ere nire buruzagiekin eta nire izan diako irakasleak egia da orain lankideak direla, baina nire oraindik ere kostatzen zait, ez da, lankide modun ikustea eta nire irakasleak dira eta niretzako izan dira referenteak. Nik dauzkadan, ez da, albokoak izan dira referenteak eta asko, ez da, borrokatu egin dute eta borrokatzen ari dauz, adibidez, pues, sariak egoteko, zen eta orain dauzkagu adibidez sariak justo hori islatzeko eta ikusterazteko egiten duguna emakumeok. Zemotatako indarkeriak pairatu egin ditugu ikerkuntzan, baina baita ere, ez da, zemotatako, pues, gauzak egiten ari gauz. Nik ikusten hau, adibidez, akademia garaian, gauzak asko aldatzen ari dauela, eta gainera espazio propioak eraikitzen ari dugula, eta bakarrik joan behar gara kongresu batera, ni baten naizen kongresuetara, ia gehienok emakumeak gara. Atzean dagoena da, claro, normalean akademian, ez da, dago lotuta irakaskuntzarekin. Eta igual asko bideratzen dugu irakaskuntza, eta hor dago rol femenino horrekin, ez da, bai hor dago beste analizi bat. Baina egia da akademia, ez da, geneukan irudi hori dena, ez da, mutilegaz, nola zeuden, batez ere irakasleak nortziu ziren, zemotatako, irudia oso nabarmentzua zen. Eta orain, asko aldatu egin da irudia eta are gehiago uste dut, hainbat, ez da, ikuspegitik gauzak egiten ari dauz, sariak ikusterazteko, bestelako espazio propioak eraikitzeko, ez dakit, hasta kongresu propioak egiten ditugu, ez da, eta hortatik bai aldatzen ari gauz, baina, hor bai, nik egiten duen irakurketa eta ni baita ere ez da nire buruari egiten diodan irakurketa, dela nondik posizionatzen garen akademia. Oraindik ere alduntze prozedura horretan asko emakume asko kasartzen garenean o azaltzen garenean gure gorputza eta gure hizkuntza hasten gara adibidez barkamenaz eskatuz. Bueno, hitz egingo dut, barkatu baina hitz egingo dut edo pixka bat hitz egingo dut honi buruz edo, igual ez dakit hainbeste, ezta? Edo ez naiz ikusten nire burua, ezta? Ahotsa emoteko leku gisa, eta hortatik oso nabaria da, adibidez, horrelako espazio, eta nola hitz egiten dugun, nola, landitzen dugun espazio hori. Eta hortatik baita ere, lan pertsonala eta lanketa kolektibo handia egin behar dugu, eta egin ditugun ikerketak ikaragarriak dira. Nik ikusten dodanean emakume bat, barkamena eskatu hasten denean, eta baina egin duzun tesia inkreiblea da, edo egin duzun ikerketa da, inkreible, eta nondik ikasi egin dugun zu barkamena eskatzeko ahotsa ipintzen dozulako erdigunean. Orduan, hori bai daukagu horrendik ere erronka bat, eta gero bai ikusten da, ez da akademia, dagoela salto bat,
Hala, segun eta modu jerarkiko batean nortzuk daudezen, ez da, buruzagitza, nortzuk dituzten, ez da, maila altuagoan, erresponsabilitate gehiago. Eta hor, bai dagoela, eta gure unibertsitatean gertatzen da, ez da, gero eta maila altuagoan, eta erantzukizun gehiago daukaten pertsonegaz, claro, emakumeak joaten dira desagertzen. Akademian, ikertzaileak, irakasleak asko gauz, baina gero, erantzukizun reala daukatenak, gehien nagoak oraindik ere gizonezkoak dira. Eta hortatik, hor bai dagoela, nola, ez da, posizionatzen garen guk, eta gero bestaldetik. Dagoen, ez da, erronka lan eta familiaren korrelazioarekin, eta hortatik begiratzen da, eta rol horiek ere errepikatzen dira akademian. Eta, klaro, zuk, eta horrela da, akademiaren bidea oso kompetitiboa da. Eta zu kompetentzia hori, eta niko asko etzun diot ikertzaile askori, batzutan erabaki behar dozu, edo familia, edo lana. Zer da, hain kompetitiboa da, ez da, bide hori, non ez dekozu posibilitaterik aldiz, ikertzaile eta akademian aritzen diren gizonak ez dira planteatu erronka hori edo bide hori non aukeratu egin behar dut, edo familia ez, aukeratu egin dut nire bidea. Zergatik zen eta familia, egongo da beste norbaitek, zen eta egia da hain kompetitiboa denik, non, denbora asko eskatzen dizula. Eta bertaratzea eta posizionamendu bat eta egia da, denbora asko eta sufrimendu eta hori ipini behar duzu gorputz asko. Eta hori ipintzeko, nola dagoen oraindik ere gure gizartea, erronka hori sostengatzea zaila da emakumeontzat. Hori entzun da ere, mezu baikor positibo posibleri bada, aipatu duzu, aurrekariak, erreferentziak, oraindik ere irakasle ditu duzun horiek, zuretzako bidea zabaldu duten emakume horiek hor daudela, belaunaldi berriek bideo hori jaurratzen segitzen duzue, datozenei, ze mezu, edo etorri beharko luketenei, ze mezu helaraziko zenieke. Hor egongo garela, eta feminismoek egongo direla lekuan, eta bertaratuko garela, seguru. Hor egongo dira gure gorputzak, gure ahotsak, eta jarraituko egingo dugula. Eta da bidea gauzak eraldatzeko, eta bestelako akademia, bestelako ikerketak egiteko, eta ikusten ari gara, ez da? Bestelako aukerak ditugula, eta bestelako espazioak eraiki egin ditugula. Eta jarraituko dugu, nik beti aipatzen dut, ez da, lankide baten, ez da, ahotsak behin esan zuela, zer egin aldezakegu honen kontra, ez da, edo sistemaren kontra. Eta berak aipatu egin zuen, ez da, bera Nerea Barjola da, eta berak aipatu zuen, horren kontra zer egin aldezakegu? Pues feminismoa, gero feminismoa, eta berriro feminismoa, ez da, eta hori esango nuke, zer egin aldezakegu aurrekariak gaurko eta gero etorriko direnak, ez da, feminismoa, gero feminismoa eta berriro feminismoa, hori izango da bidea.